Kaixo kultursaleok, ikusten duzuenez gaur, gure kontalaria katalari formatua aldatu diogu eta irudiz jantzi dugu. Entzumena ez ezik, ikusmena ere zorroztuko dugu. Baina norote da gure gaurko protagonista? Kasetaria, historialaria eta gaur egun, itxi liburuak saioko aurkezlea ere bada. Gaizka Aranguren naiz. Historia zalea morratua eta komunikatzailea. Bai, ondo entzun duzue, Gaizka Aranguren dugu gure gaurko kontalaria kataleko protagonista. Kasetari Nafarrak, ETV bateko saioaren alde ezkutu erakutsiko digu. Ikusten ez dena. Donostiako sitioa, Orreagako gudua, Karlistadak, Inkisizioa. Itxi liburuak saioan asko dira orain arte jorratu dituzten gaiak, eta oraindik lantzeko ere badituzte hainbat eta hainbat. Saioaren helburua da, Euskal Herriaren iraganaren mugarri adierazgarri batzuei buruz azalpen gehiago ematea. Hainbat jendek mugarri jakin horien berri ukan entzuen. Bertze batzuek ez, eh? Baina lortzen baldin badugu mugarri horiek ezagutzen dutenek eta ez dutenek eskaintzen dugunarekin gure iragan komun horri buruzko ezagutza handiago bat izatea, horren ondorioz lortzen duguna da gure herriaren iragan komun hori partekatuz gure iruditeri kolektiboa sendotzea. Eta gure komunitatearen iruditeri kolektiboa sendotzen baldin badugu, gure gizatalde horren identitatea sendotzen dugu eta iragan partekatu horretan oinarrituz, batez ere eta importanteena etorkizunera begira, hildo komun bertsuak hartzeko aukerak zabaltzen dira eta sendotzen dira. Hori pentsatzen dut behintzat. Bueno, egia erran, itxi liburuak izeneko izenburua pixka bat provokatzailea da, ez? Hain zuzen ere, errateko modu bat da. Telebistari iso egon zaitez, beraz itxi liburua momentu batez, eta horrekin adierazi nahi dena da, modu askoz ere aixiago batean edo entretenigarriago batean erakutsi nahi dugula eta aztertu nahi dugula historia, ez? Edo historiako pasarte jakin batzuk. Beraz, horretarako biderik egokiena izan ohi da historiotxoa kontatzea, ez? Historiaren pasarte edo mugarri jakin baten baitan egon daitezken pertsonaia bitxiak edo egoera bitxiak, bitxikeri horiek asko adierazi dezakete mugarrioaren osotasunari dagokionez. Itxi liburuak saioan aurretik pertsona ezagun bat formatzen dute eta gero pertsona horrek unibertsitateko ikaslei historiako klase bat ematen die. Normalean saiora gonbidatzen ditugun gonbidatu berezi horiek ez dute izaten gaiari buruzko ezagutza sakon bat. Gainera, saiatzen gara horrela izan dadin, izan ere, prozesuan zehar irakatsi nahi baldin badiegu, politene izaten da, hain zuzen ere, ezagutzen ez duten gai baten aitzinean izaten dituzten erreakzioak, ez? Asko zer naturalagoak dira, aldez aurretik baldin badakite, eta ez dakitenaren itxura egin behar baldin badute, ez da naturala gelditzen eta ez da hain polita izaten. Hori ez da beti gertatzen, kasu batzuetan bai gertatu da gure gonbidatuak gaiari buruzko ezagutza sakonagoa izatea eta bueno, hor bere ekarpenak egin ahal izan ditu, baina normalean saiatzen gara pixka bat lekuz kanpo jartzen, ez? Bere ingurune geografiko edo bere ezagutzan edo garai bateko ikasle garaian ezagutu edo ikasi ez duen zerbaitetara bideratzea gonbidatu hori. Politagoa dela uste dut. Erreakzioak ere naturalagoak erran bezala eta politagoak izaten dira. Saio bakoitzaren ideia, garapena, gidoia, Orio ekoiztetzeko lantaldearenak dira. Egirran niri dagokidana aurkezle bezala, beraiek egiten duten lan sakon horren aurkezpena da. Beraz, taldeari zor diogu egiten den lan guzti hori, eta taldeari zor diogu gauzak modu horretan aurkezteko gaitasun berezi hori. Euskal Herriko historiari buruzko saio bat egiteko ideia aspaldikoa dela dio Arangurenek.
Bai, erran Orio produkzioak taldean, produktora horretan, ekoiztetxe horretan, aspaldidanik pentsatzen zuten interesgarria izan zitekeela Euskal Herriko historiari buruzko saio entretenigarri bat egitea. Eta, bueno, ideia horrekin eta nazioarteko zenbait ereduei jarraikiz, Euskal Telebistari aurkeztu zioten proposamen bat, eta aurrera atera zen. 40 aldian saioa grabatzeko ia beste formularen bat pentsatu duten galdetuta. Babai, burutik pasatu zaigu, etxetik eta ahal bezala saioarekin segitzea, baina ez da inerraza gure kasuan, ez? Izan ere, gure iraganaren mugarri bakoitza normalean leku jakin batzuetara lotuta dago, eta leku horietan egon gabe, leku horiek erakutsi gabe, zaila da horren ez da egit giroa trasladatzea, eta bertzalde batetik kontuten izan behar dugu, askotan iraganari buruz hitz egiten dugunean, bueno, segun iragana, noizko iragana den, ez da? Baina adituak batzutan edo lekukoak pertsona edadetuak izaten direla, pertsona zaharrak izaten direla, eta garai honetan ez dirudi egokiena beraiekin egotea. Eta beraiekin, ba, bueno, teknologia berriekin harremanetan jartzea beti ere ez da horren aixe, ez? Ez da horren erraza. Momentuz, ez dugu modu horretan bertze saiorik egin. Horrek ez du erran nahi, eginen ez denik, batez ere, 40 aldi honek aurrera segitzen baldin badu. Baina uste dut gure kasuan, bertzeetan, baina pixke bat zailagoa dela egitea, edo behintzat asko jaitsiko litzatekeela transmititu nahi dugunari buruzko ezaugarri nagusiak, ez? Asko galduko luke, baina bueno, posible beti da posible, eta gaur egun inoiz baino gehiago, ez? Desioa eta nahiarekin danagin daiteke bai. Ikusentzuleen partetik saioak emaitza onak eman ditu orain arte. Nik saioen etorkizuna oso oparoa ikusten dut. Ziur aski egin behar duguna da Euskal Herriko mugarri historikoak zehazten ditugunean garaiak gehiago laburtu, ez? Esate baterako egin izan dugu historia aurreari buruzko saio bat, eta behar bada aski genuen errate baterako Madeleine Aroko gauza jakin batzuk aipatzea, eta horrela izan zen inoldi batean, historia aurreko saioa batez ere Madeleine Aroan mugatu genuen, ez? Karlistaldiak edo karlistadak ere saio batekin gainbegiratu ditugu, eta behar bada asko zeren modu zehatzago batean azter zitezken, lehenengo karlistaldia edo Zumalakarregi pertsonaia gisa hartu eta bere inguruko afera guztiak aipatu eta horren bitartez karlistadak azaldu, eta bigarren karlistadan ba, Santa Cruz apaiza edo liberalen bat hartu, ez? Baina, bueno, nik uste dut etorkizunera begire askoz ere zehatzagoak izanen garela zentzu horretan, ia aukera daukagun denbora gehiagorekin gehiago dokumentatzeko eta gidoiak gehiago lantzeko, ze askotan izaten da, aste batetik bestera eta lan egin behar izate horrekin, ba, gauzak behar bezala sakontzeko aukerarik ez da izaten, eta lankideek larritasunak izaten dituzte, ez? Korrika eta presaka jendearekin kontaktuan jarri behar izate horregatik. Ia tarte gehiago daukagun guzti hori lantzeko, baina badirudi jendeak gustora hartu dula, eta guk baita ere.